Kaixo, gaur Artemis misioaren berri emango dizuegu. Datozen asteetan eta dena ondo badoa. Proiektu horrek ilargira eramango du gizakia duela 53 urte bertan izan zenetik lehenengo aldiz. Eta Teknopolisen hara iristeak suposatzen duen erronka izugarriaren xehetasun guztiak azalduko dizkizuegu. Artemisa ehizaren naturaren eta ilargiaren jainkosa zen antzinako Grezian. Izen egokia da beraz, gizaki azkeneko zan izan zenetik mende erdi pasatu denean gure satelitera itzuli nahi duen misio batentzat. Gainera, lehenengo aldia izango da emakume bat ilargira doana. Joan den urtarrilaren 17an Kennedy Espazio Zentroko 39B arrapalaraino eraman zuten SLS Suziria. Dena prest zegoen Artemis 2 misioa abiatzeko, baina otsailaren hasierako jaurtiketa leihoa ezin izan zuten baliatu, aireratu aurreko probetan hidrogeno ihes bat antzeman zutelako. Beste bi aukera gelditzen zaizkio, martxoan bat eta apirilean beste bat. Hurrengoak ere baliatzen ez baditu, biltegian sartuko dute berriz Suziria aurrerago jaurtitzeko. 1972 azkeroztik ez da ilargirako misio tripulaturik izan. Agian horregatik ikusmina izugarria da. Historia egingo duen atzerako kontaketa hastear dago. Arantzadi Zientzia Elkarteko artxiboetan kontu handiz gordeta dituzte, duela mende erdi gizakia ilargira iritsi zeneko berrien ebakinak. Baina gaur asmoa da atzera begira ibili ordez, aurrera begira jartzea. Artemis 2 misioa abiatzear da. 1972tik ilargira bidaltzen den lehen misio tripulatua izango da, eta ez da harritzekoa beraz piztu duen jakinmina. Virginia García Penak, Arantzadiko astronomia saileko kideak, bidaia historiko honen xehetasunak emango dizkigu. Kaixo, Virginia. Opa. Urduri? Bueno, zai, a ber. Bueno, izan ere, une historiko baten atarian gaude, astronautikaren ikuspuntutik, ez da? Bai, ala da. Ilargira goatz esango dugu, baina orain ez dugu zapalduko, ez da? Ez, oraingoan ez, buelta bat ilargiaren orbitaren inguruan eta buelta lurrea, ez dala gutxi, koetea probatu behar da lehenengo. 1900 eta 1972tik gizakirik ez da izan, ilargian, ez da? Eta orain, bueltatuko gara, itzuliko gara. Bai. Zergatik orain? Bueno, berez Apollo programa gelditu zenean, gelditu zen alde batetikan misioak arriskutsuak zialako, garai hartako koeteak ez zian gaur egungo koeteak bezalakoak, eta oso garestila zalako, bale? Gaur egun teknologia gehiago daukagu, teorian erresago izan behar du,
Eta bai, beste helburu zientifikoak eta badaude. Eta astronautikaren aldetikan, erabili nahi dute ilargia lanzadera bezala beste mundutara joteko. Bueno, Apolo aipatu duzu, enekiena zen Apolo Artemisa jainkosaren bikia zenik, ez da? Hori da, Apolo bada argia eta zientziaren jainkoa, eta Artemisa ilargia eta naturaren jainkosa. Eta bikiak dira, eta orduan, misio bikia da. Jarraipen moduko bat, ez da? Hori da. Artemis 2 misioaz ari gara, horrek esan nahi du Artemis 1 misio bat ere izan zela, ez da? Zer egin zuen Artemis 1 misioak? Artemis 1 misioak egin zuena izan zen kohetea probatu, tripulaziorik gabe, ilargiraino jun, orbita bat eman ilargian, Cube satelite batzuk askatu, satelite txiki batzuk, ikerketa eta probak egiteko, eta lurrea bueltatu. Egia zen misioa oso ondo juntzan, eta ja martxan jarri zen Artemis 2 misioa, eta helburua da kohetea tripulazioarekin probatzea. Horixe da aldea, ez da? Tripulazioa eramango duela, ez da? Hori da, tripulazioa joango da, Orion modulo bea probatzeko. Pausor da, ez da? Hori da, berez Apolo misioekin berdina gertatu zen, baina guretzako ezagunena izan da Apolo 11, izan zala Neil Armstrong eta Buzz Aldrin ilargiraino eramantzuna, eta gero urrengoak. 13. badakigu, Houston we have a problem, areketzan iritsi, buelta bat eman behar izan zuen, baina gehien ezagutzen direnak dira 11-tik 17-ra, baina lehenago misio guztiak batetik 10 arte izan zian probako misioak. Helburu nagusia ilargia baino urrutirago joatea da, ez da? Helburua oraingoz da ilargian base bat montatzea. 2 proiektu daude, bata da ilargiaren superfiziean base bat montatzea, bertan base zientifiko bat egoteko, eta gero egin nahi dutena da beste espazioko estazio bat, ISA lurran dakagun bezala, baina ilargian orbitatzen dagona eta bertan tripulazioa egoten dana. Eta helburua da lanzadera bezala erabiltzea, gero Marterako bidaiak erresago izateko. Orain arte gizakia baino gizona ilargira iritsi zela esaten da, ez da? Hori da errealitatea, ez da? Gizonak eta zuriak ez diren pertsonak iritsiko dira ilargira, ez da? Lehenengo aldiz, eta hori historikoa da. Bai, alde hartatikan bai. Tripulazioan 4 pertsona joango dira, Apolo misioetan 3 pertsona joeten zian, eta badaude 4 pertsonen horien artean, emakume bat, eta ere lehenengo aldiz beltz bat joango da ilargira. Erronka izugarria da, ez da? Bai, erronka potentea da. Azkenean, bidaia ez da erresa, luzea izango da, 4 egun ilargiraino iristeko kohete baten. Eta oso prestatuta egon behar dezu, holako bidai bat egoteko. Pentsa, astronauta normal bat, espazioko estaziora joeten den astronauta bat, egoten da 2-3 urte bere misioa prestatzen. Ilargira zer esanik ez. Artemis misioko jaurtiketa sistema SLS gisa ezagutzen dena, inoiz eraiki den suziririk indartsuena da. Lurretik irteteko unean, 39 meganewtoneko bulkada sortzeko gaitasuna du. Hau da, bere garaian Apolo ontziak aireratzeko erabili ziren Saturn V suziriak baino 115 indartsuagoa. Energia hori guztia irteera unean, alboetan dituen 2 motorretatik eskuratzen du. Behin lurretik irten da, SLS-ak 4 motor kriogeniko erabiltzen ditu, erregai gisa hidrogeno likidoa eta oxigeno likidoa erabiltzen dutenak. Berrerabilgarriak dira motor horiek. Hortaz, energiaren ikuspegitik eraginkorrak dira eta ahalmen ikaragarria dute. Ezaugarri horiei esker, SLS-ak ilargiaren orbitaraino 27 tonako karga eraman dezake. Jaurtiketa sistemak energiar eta potentzia izugarria ematen du, hori baita espazio sakonera misio bat egiteko behar dena. Abiadura handia behar da. Energia handia behar da astronautak eta kapsula ilargira bidaltzeko. SLS-a bezalako suziri bat behar da. SLS-ren puntan Orion ontzia dago, Artemis programako ibilgailu gidatua da.
Orion espaziontzia bi elementu nagusik osatzen dute. Eskifaia modulua, NASAk garatua, eta zerbitzu modulua, Europako Espazio Agentziak eraikia. Eskifaia moduluak 4 astronauta eramateko gaitasuna du. 5 metroko diametroa du eta inoiz egin den handiena da. Orionen alderdirik kritikoenetako bat, abiadura handian lurrera berriz itzultzeko duen gaitasuna da. 40.000 kilometro orduko abiaduran itzultzen baita. Muturreko abiadura hori jasateko, Orionek lodiera handiko ezkutu termiko bat erabiltzen du. Europako Espazio Agentziak garatutako zerbitzu moduluak espaziontzia kontrolatzen du eta energia elektrikoa, ura eta oksigenoa ematen dizkio. Eguzki panelez hornitua dago eta besteak beste norabidea zuzentzeko eta maniobrak egiteko erabiltzen da. Airbuseko muntaia, integrazio eta probataldeko arduraduna naiz. Europako zerbitzu modulua eraiki dugu Alemanian. Astronautak edozein norabidetan joateko agindua ematen duenean, softwareak prozesu bakoitza behar den moduan zuzentzen du. Beraz, motor ezberdinen arteko goreka edo dantza moduko bat da. Alde batean bultzada emanez gero, bestean kontra egin behar zaio. Oso ibilgailu konplexua da, kritikoa, gizakiak garraiatzen dituelako. Lehen aldia da Europak lurreko orbitatik kanpo gizakiak garraiatzeko ibilgailu bat eraikitzen duena, baita ilargira ere. Erronka handia da Europarentzat. Hori da, zalantzarik gabe, ibilgailu honen alderdirik kritiko eta bereziena. Xehetasunetan arreta jarri behar da, gizakiak garraiatzeko akatsak saihestu behar ditugulako arriskuak ekidin eta sor daitekeen edozein arazo kudeatu. Artemis misio aktibo bat da eta ilargira itzultzeko ez ezik, espazioan luze eta modu jasangarrian bizitzen ikasteko teknologia probatzea du helburu. Bueno, Virginia, jolas bat proposatuko dizut, ze iruditzen. Bueno, hau lurra dela, imaginatuko dugu, ezta? Eta neurri honetako lurra izanik, ilargia gutxi gora bera, kalkuluak egin ditut eta hau izango litzateke. 2 zentimetro eta pixka bat gehiago, ezta? Elkarrengandik zenbateko distantziara egongo lirateke, lurra hau zuretzako eta ilargia, gutxi gora bera. Gutxi gora bera? Horrela? Olakon bat? Zenbat metrora? 2 metrotara egongo zen. 2 metrora? Bai. Arraro egiten zaigu, ze ohituta gaude irudiak ikustea, eta karo, jartzen dizkigute ilargia lurraren ondoan. Engainatu egiten du, ezta? Bai, eskalak mantentzea. Bertan ikusten dugu eta oso urruti dago, ezta? Bai, ez dago bat ere gertu. Batez besteko distantzia, 200.000 kilometro inguru. Eta momentu honetan, misioa abiatzeko puntu honetan, zenbateko distantziara dago? Printzipioz bilatzen da perigeo, eta da ilargia eta lurraren arteko distantzia minimoa, ze orbitak ez dira borobilak, eliptikoak dira, eta izaten dira gutxi gora bera 385.000 kilometro, holakon bat. Orain aprobetxatu behar, ez da gertuen dagoen momentu hori, ez da? Horiek dira, askotan astronautikan, ez da astronomian erabiltzen diren leiho horiek, gertu dago eta guazen abiatzera, oraintxe bertan, ez da? Bai, hombre, nabarmenena izaten da adibidez Marterako misioak, leiho horiek 2 urtetan behin irekitzen diala, ilargian erresago izaten da. Bai, ilargian ez dut hainbesteko garrantzirik leiho horiek. Askoz gertuago dago, eta lurraren orbita azken finean, Marte egon daitezke eguzki sistemako puntu desberdinetan, orduan beti bilatzen da hori distantzia minimoa. Nolakoa da bidaia? Alegia, ibilbidea, espazioan esaten da beti, lerra zuzenak ez duela funtzionatzen, ez da? Ez. Orbitak hor daude eta beti kalkulu asko egin behar dira, ez da? Claro, kontuan hartu behar dugu, bai, guk ikusten dugu lerro zuzenean, irudietan beti horrela irudikatzen da, baina kontuan hartu behar dugu bidaia hortan, ilargia lurrarekin batera mugitzen ari dela, bale? Orduan, egiten dana da despegatu, orbita bat lurraren inguruan abiadura hartzeko, eta gero ja juten da, egiten da bidaia 8 bat bezala, ilargira juten da, buelta bat ematen du ilargira, eta helburua da berriro lurrea bueltatzea. Alegia, egiten duena da pixka bat orbiten gainean surf egin. Bai, hori da, gravitate indarrak aprobetxatzen dute, abiadura hartzeko, eta... Motorra piztu itzaldu eta
orbita hori egiteko, ez da? Hala ere, gizakirik ez da izan, ilargian, aspalditik, esan dugun bezala, duela 50 urte pasatik, baina trafiko handia izan da azken urteetan, ez da? Misio, desente iritsi dira, ilargira. Bai, ilargira misio asko jundia. Berez, batazkagu gaur egun robotak, ilargiaren superfizian, ilargia ikertzen, aztertzen, orbitadoreak ere badazkagu, dana kartografiatzen, misioak jarraitu izan dute. Zeintzuk izan dira, ilargian, azken aldian? Ze misio, ze espazio ontzi? Oso misio potentia da LRO, NASArena, dala orbitadore bat, kartografiatzen ari dala ilargia, izugarrizko irudionak bidali dizkigu eta oso mapa zehatzak egin dizkigu. Oso, nabarmena da txinatarren misioa, ilargiaren beste aldera jundiana. Ezkutuan. Hori da, ikusten ez dugun aldera. Eta hori erronka potente izan da, zeoain arte misio guztiak izan dira ikusten dugun aurpegian. Orduan horiek egin behar izan dituena izan da satelite bat jarri, gero robota junda beste aurpegira, eta seinalea juten da robotetik satelitera, eta satelitetik lurrea. Gero Indiak ere misioak egin ditu, Israelek bat egin zuen, oso misio, helburua ez dakigu oso ondo zein zen, tardigrado batzuk eraman zituzten ilargira, baina gero zeo zer gertatu zen aterrizatzerakoan edo lurra, superfiziera iristerakoan koetea erori zitzaien, eta gaur egun ez dakigu zer gertatu den tardigrado egin. Tardigradoan izango dira? Izan edo oso gogorrak dira, tardigradoak. Claro, horregatik, tardigradoak badakigu espazioan bizirauten duten bizidun bakarrak, bale? Orduan ez dakigu bizirik dauden, edo ez dauden, edo... Bai, jun beharko da ikustea zer gertatu den tardigrado horiekin, hori da. Euskal misiorik ez dakit izango den, epe motz luze ertainan, baina seguruenik, uste baino lehen, euskal teknologia izango da, ilargian. Arabako AVS ingeniaritza enpresa, 2006tik ari da espazioaren esploraziorako teknologia garatzen, eta dagoeneko toki propioa du sektore lehiakor horretan. Besteak beste, asteroideetan laginak jasotzeko xurgagailu moduko bat garatu dute, orbitan dabilen zabor espaziala harrapatzeko sistema bat, eta Marte esploratzeko gailuak ere sortu eta fabrikatu dituzte Perseverance misiorako. Une honetan, bi tresna ditugu Marten. Bata, haizea neurtzen ari da, eta bestea, arroken konposizioa aztertzen. Dudarik gabe, proiektu horiek posizionatu eta trebatu egin gaituzte. NASAri eta Europako Espazio Agentziari erakutsi diegu, gai garela beste planeta batzuk esploratzeko teknologia garatzeko. Eta orain, ilargira goaz. Oraintxe bertan, AVS ilargia helburu duten 3 proiektutan parte hartzen ari da. Zehazki, han base iraunkor bat ezartzen lagunduko duten garapen teknologikoak dira. Dena dago egiteko. Habitatak eraiki behar dira. Han biziko diren pertsonak hornitu. Janariz, oxigenoz eta urez. Azpiegitura guztia eraiki behar da. Dena dago egiteko. Erronka zailenetako bat, ilargia bizileku izango duten gizakiak erradiaziotik babestea da. Lurrak ez bezala, gure sateliteak ez dauka erradiazioa xurgatuko duen atmosferarik edo erradiazio hori desbideratuko duen eremu magnetikorik. Hala, erradiazioa 200 aldiz handiagoa da ilargian lurrean baino. Irtenbidea izan daiteke lurpean bizitzea, edo gutxienez erdi lurperatuta dauden aterpeak eraikitzea. Estalkia egiteko erregolitoa erabiliko litzateke, hau da, ilargian dagoen lurra edo hautsa. Muchos de los proyectos para construcción de hábitats lunares. Proiektu askok proposatzen dute lur hori erabiltzea ilargiko habitata izango liratekeen domoak eraikitzeko. Eraikitzeko errazak izango diren egiturak eta habitatak pentsatzea da ideia.
Y entonces, en concreto, nosotros hemos hecho... Gok, zehazki, gurpilak dituen garabi mugikor moduko bat egin dugu. Oso handia. Garabi hau ilargiaren erregolitoa erabiliz, paretak inprimatzeko gaia. Utilizando el regolito lunar. Iruden inprimatzen duen garabia, ikusgai dago Gasteizen datorren maiatzaren 17 arte, Vital Fundazioaren Arkabia kulturgunean. Paretak eraikitzeko gaia bakarrik ez, erregolitoa oxigeno iturri izango da baita ere, AVS garatzen ari den erreaktore bati esker. Eta enpresa arabarra parte hartzen ari den 3. proiektuak mugikortasuna du helburu. Marten ikusi dugun bezala, ilargiko joan etorrietan ere rover izeneko ibilgailuak erabiltzea da asmoa. Ibilgailu horien xasisa eta suspentsioa Araban egingo dira. Ilargiko baldintzetan funtzionatuko duen teknologia hemen lurrean garatzeak baditu bere zailtasunak. Roberraren kasuan adibidez, zirkuitu bat eraiki zuten, ilargiko zoruko arrokak eta hautsaren ezaugarriak zituena. Egunen batean, ilargian erabiliko den teknologiaren osagai guztiak, funtzionatu beharko duten baldintza berdinetan edo okerragoetan probatzen dira. Ara bidaltzen diren ekipo guztiak, azkenean, era oso zorrotz baten probatu behar dira. Pentsa, han ezin gerala konpontzera jun, edo ez dela bat ere merkea ara zer konpontzera jutea, ez da? Orduan, proie guztiak hemen egiten dira, era oso zorrotz baten, normalean, adibidez, sistema gehienak bikoiztu egiten dira, baten batek faiatu ezkero, bestean konfiatu alizateko, eta gero ere, beti margen handia sartzen zaie, probei. Orduan, badakizu, bertan jasango dituen egoera horiek, azkenan jasango ditula. Benetan, hemen askoz ere egoera zorrotzago batean egin dugulako proba. Noizbait ilargian izango den base iraunkorraren irudiak dira hauek, interpretazio artistikoa esaten zaien horietako bat. Izan ere, inork ez daki azkenean zer itxura izango duen, erabiliko diren teknologia eta irtenbide asko, ingeniarien burmuinetan sortzen ari direlako oraintxe bertan. Hasiera baten izaten dira diseinu kontzeptualak, kontzeptu horien probak, eta oraintxe bertan gaude kontzeptu hori eta egan egin dezaken zeozerra artean. Hori indikan lurrean egindako zeozer, baina ja espazializatu alizateko momentu baten. Esto es ciencia. Hau, zientzia da. Daukagun ezagutzatik eta agentziekin dugun harremanetik zalantzarik gabe ilargira iristea haien plan guztietan dago. Nik uste dut ikusiko dugula. O sea, que yo creo que lo veremos. Ilargian lurrean baino gutxiago pixatzen dugu. Bai. Lurrean 60 kiloko pixua badut, ilargian gutxi gorabehera 10 kilo pixatuko ditut. Hau da, lurrean pixatzen dudanaren 6/1. Baina zergatik gertatzen da hori? Kontuan hartu behar da, pixua, gure gorputzaren masarekin ez ezik, lurrak edo beste planeta batek ari eragiten dion erakarpen indar gravitatorioaren araberakoa dela. Ilargia txikiagoa denez, bere gravitate indarra ere txikiagoa da. Zehatz esan da, 1,62 metro segundo karratuko. Lurreko aldiz, 9,80 batekoa da. Horregatik, arinago sentitzeko toki egokia izan daiteke ilargia, baina sentsazio bat besterik ez da izango. Izan ere, gorputzaren masa bera izango da, berdina, hemen eta han. Virginia, zalantza bat, norena da ilargia?
Lege aldetik. Lege aldetik ilargia ez da inorena. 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 Eta denona. Berean. Trumpek esan dezake ilargia nerea da, adibidez. Ez. Bueno, auskalo zer egin dezaken Trumpek. Hala ere, tira, noiz bait, ilargian bizitoki iraunkor bat izateko helburua du, epe luzera Artemis misioak, ezta? Zuketan ikusiko dugu? Ez dakit, nigo goratzen naiz txikila nintzala, aitak esaten zian, sua honditan ilargira juteko aukera izango ezu oporretara. Eta, bueno, uste du hori ez detela ikusiko, eta, bueno, egoitza ilargian antolatzearena ez da erresa. Proiektu desberdinak daude, ideiak desberdinak daude, baina lehenengo iritsi behar dugu, eta gero, klaro, teknologia eraman behar dugu guzti hori montatzeko. Hala ere, gutxi gora bera, badakite, non izango den base hori, ez da? Non izango da? Aurre ikusten dute polotan egitea. Karo, kontuan hartu bestela, ilargiaren beste latitudetan egiten badute, egunak eta gauak 28 egun inguru irauten dituztela. Orduan polotan, argi gehiago daukate, argiarekin batera temperatura gehiago daukate, eta erresago izango zen. Baina ez da erresa izango, berez, basea montatzea. Ilargia hortaz, aipatu duzunez, eskala egiteko toki bat izango da, hori bai, epe luzera, 2027tik aurrerago, ez da? Adibidez, Martera iristeko. Bai, helburua da hori, lanzadera modukoa izatea Martera iristeko. Azken finean, bidaiak merkeagok izango zian, ze lurraren gravitate asko saltuago da. Orduan, erregailu gehiago beharko genuke, lurretik ateratzeko, eta hori ilargian erresago izango zen. Orduan, lanzadera moduko bat. Ikusten jozu etorkizunek espazioaren esplorazioari, gizakia espazioan ara eta ona bidaiatzen ibiltzeari, amets, utopia hutsa da. Nik pixkat utopia bezala ikusten dut. Ez da, azkenean espazioaren baldintzak ez dira batere egokia guretzako. Karo, kontuan hartu behar da erradiazio guztia, eremu magnetikoa eta atmosfera daukagu abesten gaituena, horrez dakatu bazpen hori, gravitate falta ere, muskuloak eta ahultzen direla, ezurrak luzatu iten diala, eta lurrera bueltatzean berriro bere neurrira bueltatzen dira. Orduan, egonaldi luzea, goaindikan laindu behar dira asko. Berez, astronautekin esperimentuak egin dira, egon dira astronautak, bikiak astronautak izan diala, egin duten esperimentua izan zen bat espazioera bidali urte betez eta bestea lurrean utzi eta gero aldaketak neurtu eta bar. Hortan ari dira, saiatzen, egalaldi luze horiek prestatzen, baina niko gaindikan luzerako ikusten dut. Marte ez dakau bat ere gertu. Aipatzen da, baita ere, B planeta bat aurkitzea, topatzea dela azken helburua, esplorazio horrena, baina hori ere beste utopia handi bat, ez da? B planeta hori, denborarekin agian Marten base bat montatu daiteke, baina norbait preste ongo zanarea juteko. Ni hemen oso ondo nago. Ilargira joango zinatekezu? Joango nintzateke orbita bat osatu, igual bueltatxo bat ola superfizietik, hori da, eta inkluso probatu bere gravitatia, baina egonaldi motza. Hemen lurran primeran gaude. Ilargian jantzi presurizatuarekin eta guzti hori biltzea, polita, esperientzia bezala probatzeko, baina bizitzeko hemen. Lurra. Hori da. Oso ondo, Virginia, eskerrik asko. Zuri. It's one small step for man, giant leap for mankind. Armstrongek esan zuen bezala, ilargira iristea pauso txiki bat izan zen beretzat, baina pauso erraldoia gizateriarentzat. Artemis misioak pauso berriak emango ditu ilargian. Espazio agentzien planen arabera, 2027an gizakia ilargian izango da, eta han biziko da 2030tik aurrera. Baina esplorazioaren bidea ez omen da hor amaituko. Marterako lehen misio tripulatuak 2036an bidali nahi dituzte, eta 2046an han baseak ezarri. Hurrengo eskalak Saturno eta Jupiterreko ilargietan egiteko asmoa du gizakiak. Non egongo da muga? Auskalo, unibertsoa oso handia da. Datorren astera arte, agur!